Kaixo, bideo honetan liburuko bigarren gai taktikoa ikusiko dugu, desiertaltze erasoa. Gogorotzen badugu, lehenengo gai taktikoa zen eraso bikoitza. Eta esan liteke, desiertaltze erasoa dela eraso bikoitzaren evoluzio bat. Zein da desberdintasun bat? Eraso bikoitzean, pieza berdina zela, aurkariaren bi pieza mehatxatzen zituenak. Desiertaltze erasoaren kasuan, bi pieza egongo dira, aurkariaren beste bi pieza mehatxatzen dituztenak. Adibidez, pantailan dugun adibidean, zaldia mugitzean, zer gertatuko da? Dorre honek erregina mehatxatuko duela. Orduan hemen, beltzek erregina hartu behar dute. Baina badago lauki hori baino jokaldi hoberik, debira mugitza baino jokaldi hoberik, konturatzen bagara, zaldia delaura mugituta, dorreak erregina mehatxatzen du, eta aldi berean, zaldiak alfila mehatxatzen du. Erreginak balio handiagoa duenez, erregina jarri beharko dugu babesean, eta ahalegin du beharko ginateke erregina horrekin alfila defendatzen. Baina kasu honetan ez da posible, orduan. Adibidez, jokalde hau eta gero, zuriak alfil bat gehiago izango lukete. Eta horrekin partidera bateko aukera. Sakea oso joku dinamikoa da, eta askotan guk aurkariaren mehatxu bat, gure aldetik mehatxu handiago bat sortu saihestu dezakegu. Adibide hau aurrekoaren antzerakoa da, zaldia mugitzean, dorre honek erregina mehatxatuko du. Orduan, konturatzen bagara, zaldia debira mugituz, zaldiak dorra mehatxatzen du, eta B bateko dorre zuriak erregina. Orduan, erregina balio handiagoa duenez, erregina jarri beharko dugu babesean. Orduan, adibidez, jokaldi hau eta gero, erregina babesean jarru dugu, baina orduan, zuriek dorra jan ahalko lukete, eta erreginak zaldia jan da gero, lortu dute zaldiaren gati dorre bat irabaztea. Zer gertatzen da posizio honetan? Posizio honetan, beltzek erregina mugituz, zuriei mehatxu handiago bat sortu diezaieke. Eta zein da mehatxu hori? Saiatu aurkitzen, C0. Zer gertatzen da erregina C0 eraman da? Alde batetik, dorre ondegandik babestu dugu, eta aldi berean, gagoz mehatxatzen, sak ematea jebi laukian. Orduan. Zaldiak dorra jango balu, erregeak sak emango luke, ez ba? Orduan, beltzek, zuriek, sak mehatxatzen dutenez, guk mehatxu hori saihestu behar dugu, eta adibidez, egin dezakegu, erreginari jebi laukira bidea moztuz. Baina orduan zer gertatzen da? Gu lortu dugula erregina babesan jartea, eta orain, mehatxatuta dagoen dorrea, babestu beharko dugula. Kasu honetan, adibidez, peo jau jan da. Orduan, pasidurien hasieran zuriek
materiala ere bazi behar zutela, baina azkenan zer gertatu da, baltzak amaitu dutela, peoi bat irabazten. Hau izan da desertaltze erasoa, orain ariketak egingo ditugu gai honi buruz.